Eta gure gaurko gonbidatua ere oso handia da, abenduaren 14an, eta beste egun guztietan filologoa, bidaiaria, opera kantaria, idazlea, eta gauza gehiago ere bai gure hurrengo gonbidatua, liburu berriarekin dator, Musker Amarruak du izena, Ture inspektorari buruzko bere istorio berria. Gurekin da Jon Arretxe. Aupa, Jon, Arratsaldeon, ongi etorri. Arratsaldean zer moduz? Oso musika, kaixo, ongi etorri, eskerrik asko Jon etortzea. Zuei, gonbidatzea. Oso musika egokia jarri dizu, oso inspektorearen musika, ez? Gehiago James Bondianoa Turean, baina, bai, aproposa. Izan ere, hainbeste fazeta dituzu, hainbeste aurpegi, esango dugu ditu Jon Arretxek, zertzara, jakin mina handiko pertsona zara? Ez, gauza bakar bat eginez aspertzen den pertsona bat. Eta bizitza gauza asko dauzka gozatzeko, eta ni saiatzen ez denak aprobetzatzen. Naiz eta gero denak txartu egin, edo esain ondo behar bada. Dena gaizki ez duzu egiten. Dena gaizki ez. Egin duzun azken lana Musker Amarruak, da, Ture inspektorari buruzko novela berria, Las Palmasen kokatu duzu. Zergatik Las Palmasen? Kasualitatez. Bai? Kasualitatez, enukan oso argi non kokatu, eta justu aurten urtarrian, egon nintzen Kanarietan, La Palma, Irlan, olako novela beltzaen inguruko olako jardunaldi batzuetan, eta hango kasetaria batek esan zidan, ekarri beharko zenuke Ture Las Palmasera. Gainera, La Isleta Usora. Seria usorretako noiz oso berezia da, eta behar bada. Enuen oso serio hartu, baina zoritzarrez jaialdorren antolatzaia Alexis Rabelo handia, laguna eta idazle, kriston idazlea novela beltzekoa, justu hile egin zan segiduan. Eta esan nuen, behitu berari omenaldia egitea egitik, bakarrik, Las Palmasera eramango dut Ture oraingoan. Eleberri hau berezia, zentzu horretan meintzat, ez da? Zure berezia izango da. Bai, abia puntua tristea da, baina berala esan nuen ez, baina novela ez izango tristea, izango da alaia. Eta nik uste dut 10-etatik behar badu umeroetzuena dala. Oraingoa. Hori irakurri dugu, bai? Bai. Divertigarria gaurkumeek esatuten bezala ez da. Hasiera, esan dizue, hasi nintzen triste idazten, ez? Eta Alexis bera gutxi gora bera sartzen personaje moduan, pizka mozorrotuta, eta berak zeukan detektibe bat, Monroy, egiten du cameo luze bat azkenean, ez da novelan, baina esan, bera oso tipo alaia San Kriston komunikatzailea, eta esan, novela ere olakoa izango da. Beraz, Alexisen pertsonaia agertzen da zure liburuan? Bai, ez izen horrekin, nik bera neukan buruan beti denbora guztian, gaina Ture topatzen duen lehenengo pertsonaia. Novela azten da Ture hor tomateak lapurtzen ari den bitartean horako hiri hortu baten, eskutuan, eta de repente tipo bat agertzen da, tipo handi bat, Alexis, gutxi gora bera, eta pentsatzen du bera da jabea, hortuaren jabea, bera ere lapurtzen ari da. Geratu da etxeri gabe, da horako tipo celebre bat, borroka kanariarreko txapeldun oia, baina, nahiko Tureren antzeko azken baten. Ture da iruzurgila, marru, sale, horako berak antolatzitu txapelketak, trampak egiten ditu, apostuen bidez jentean gainatu diro irabazteko, geratu etxeri gabe, eta bizi da La Isletako bunker baten. Eta, proposatzen dio, zu gorputzar horrekin Ture, zu behar bada hona izango zinaki honetan, eta ingo dugu elkarrekin ikuskizuna, eta shoua, eta hori, eta zer dinosu. Azten da pentsatzen Ture, nik bizitzan danetarik egin dut gigolarena, gezurrezko igarlearena, egin dut putiklubeko seguratarena, zagaitik ez dut egingo. Zergatik hau ez da? Eta, horrela azten da novela. Eta kasu honetan, Eladio Monroy da, pertsona handi hori, eta Tureren abenturak horrazten dira berarekin, bakarren bat kontatu dezakezu, gertatuko zaizkio, honetan ere amaika. Claro, honetan eramaten du, Alexis edo honek bunkerrera, eta handauka beste kolega bat, gallego bat, bizidan, beste bunker baten, benetakoa dira bunkerrak, liburuen portadan ikusten da hor bunker moduko bat, nahiko personaia celebrak, ez da, eta deren artean antolatzen du, horrelako ikuskizun handi bat, mendeko borroka, borroka mota egiten da Kanarietan, Senegalen eta Korean. Eta esaten dio, zu izango zara Ture mendik aurrera Dakarko lehoia. Eta ni izango naz eskalderitasko muskerra. Eta holan planteatzen dute, borroka hundia, desafia hundia,
Dakarko lehoia versus eskaleritasko muskerra. Kartelak ateratzen dituzte eta, bueno, baina helburu nagusia da jenteari ikuslei dirua ateratzea, dirua kentzea. Hori ez da aldatzen, Hor dago gauzak. Pikareska eta, bueno, imaginazioa berda, dirua ateratzeko, bizirik irauteko, azken baten hori da, bien helburua, bai turena, bai musker horrena. Oso jende bitxia topatzen du bidean, esan digute, ez dakit zuzena dene, ongi entzun baldin badut, Batmanez mozorrotutako tipo bat. Bai? Bai. Batman, oso novela surrealista da umore aldetik, oraingo hau, muskera marruak, eta ez dut asmatu holan beste barik, ez? Hango Carmen Nieto beste idazle kanariar lagun batek, bidali zidan olako link bat emailez, behitu Jon, zu novela hau idazten dozun bitartean, behitu nora gertu den La Isleta auzoan hain zuzen, eta tipo bat, Batman mozorrotuta, kaleetatik, espreekin pintadak egiten, eta aldrebeskeriak egiten, beretan, errealitatean. Eta esan, hau sartu behar du novelan, eta sartu dut. Eta horren badago Batman izeneko tipo misteriotsu bat, azkenan hori ere erdi kolega bihurtzen da turerena, bueno, ez dinda gehiagik kontatu, baina, bai. Beraz, muskerrak, xauxarrak, eta drakuinak ere bai? Drakuinak ere bai. La Isleta oso, Las Palmas orokorrean eta Kanariarrak orokorrean. Gauza batzuetan dira oso tradizionalak, La Isleta osoan adibidez. Egiten dituzte Ama Virginaren olako prozesioak eta jente saeta kantatzen eta super unkitu eta super erligiozalea eta ez dakit zer. Eta gatzezko alfombra ikusgarriak egiten dituztean, betetze dituzte metroak eta metroak gatzezko alfombra koloretsuekin, irudi oso ederrekin. Eta aldi berean gero oso irekiak dira, sexu joera aldetik eta etorkinekin bere bai, hori dinoture, eta drag queen lehiak eta hundiak egoten dira Kanarietan, eta La Isletan bertan bat egoten da, eta nian egon nintzen, jakina, dokumentatzen. Hau da tureren 10. abentura, ezta? Espero zenuen hain urrutira iristea? Ez, keba. Ni lehenengo 19 kamera atera nuenean esan nuen, ia ze gertatzen dan. Ordura arteko nobeletan denak hiltzen ziren, protagonista guztiak, horren ezin ezkoa zen, saga bat egitea. Esan nuen, horrengoan, protagonista bizirik utziko du lehenengoan, ia ze gertatzen dan. Bigarrenean akabatuko dut, ez? Ez ditut denak akabatuko, ezta? Ez daki zer daukan personaje horrek, zer dauka, sarma bat, karisma bat, zer, jenteari gustatu zaio, eta ni bere sinisten du berarengan, eta bitu amardoaz, ja. Eta Jon, hemen iaz izan zinenean aurreko aldian, esan zen egun telesail bihurtzeko zorian zegoela ture. Nola da hori, kontu hori? Jazta, bihurtu da. Benetan? Bai, orain bai. Orain ja ez dago bueltarik, grabatuta dago, grabatu da gainera udan, ekainetik irailera 3 hilabete eta piko, pasatu dira hor, grabatzen lanean, eta nian egon sartuta buru belarri, jentearekin, aktorekin, zuzendariekin, denekin. Agertuko zara? Bai, badukat cameo simpatiko bat. Ikusiko zaitu. Zuzendariari esan nion, Esteban, zenbat segundo emango didazu? 3 segundo bai? Bai. Eta zenbat segundo eman dizkizu? 4 segundo. 4 segundo. Hainbeste ordu idatzi eta gero 4 segundo trukean. Leheneko tarizazien, 10 bizatita, gero ez dakiz zer, montaje egiterakoan, 1000 gauz aldatzen dira, espanaute guztiz moztu, kantatzen agertuko ora, oso goza simpatiko, oso kameo simpatikoa da. Eta ez du bakarrik, zure oso gertuko beste norbait ere, bai, ezta? Bai, behitu, nire semea figurantea da, eta gertuko da hor bazter batzuta despistota bezala, figurante moduan, eta alaba, da aktriz de reparto esaten dute. Bai, Bai. Behar zuten kialdeko itxurako umeren bat, eta zen, nik bat daukatetzean, nahi gozu proba bat egin. Ni alaba da biendandarra jatorriz, ez da, egin zioten proba, eta hau bomba badan, ez gau, eta eman diote protagonismoa, eta da tureren laguntzailea. Bai, Ondo. Bai. Ona. Laguntza txikitzoak egiten dizkio, eta oso, alde horretatik oso pozinago. Konturatzen zara, zeinek esan behar zizun zuri hauek idazten ari zinenean, puntu honetara iritsiko zirenik gauzak, ezta? Zer den bizitza, ez? Enuen imaginatzen, nahi bai, idazle guztio nahi dugu, gure liburak ikusi, pelikula edo seri bihurtuta, baina nahi, baina, onaino ailegatzea, Zuk dagoeneko zerbait ikusi duzu? Bai. Lehenengo 6 dira, eta nila lehenengo 4 ikusi ditut. Pasan astean egon nintzenan Madrilen ikusten, eta bomba bat izango da serie hau. Bai, Oso emozionatuta zaude, Bai. Ze ona. Oso. Ze gainera aukeratu dituzten aktoreak ere dira ture bera. Bera oso kezkatuta dago, ze
ez da oso ondia, ez da, eta nobeletako ture da arraldu, metro 90 piko, 4, igual idazlea Jon aserretuko, edo esaio gustatuko, eta ke, Bueno, eneko Sagardoi Gandiaren egin zuen. Bai, 2 metro 40koa, ez da, bueno, ez, baina kriston sarma, karisma dauka tipo horrek, eta jode bere ondoan dauden agira, guk Euskal Herrian dauzkagun aktoreri ia honenak esango nukenik, Kantido Uranga ere, bai. Bai, eta Unasu Galde, Itziar Ituño, Lander, eta hola, Urko Lazabal, dagoz aktore batzuk, neskake Loreto Mauleon, dagoz, eta gainera egiten dute denek, ze profesional onak diren. Osa, ni nago flipatuta eurekin benetan, egun askotan, pertsona moduan ere ze jatorra diren, eta ze profesional onak, eta, jode. Bai, eta zu horri izan zara, grabaketatan, zuretzatera handia izango zen. Noiz ikusi ahal izango dugu hau, Jon? Esaterik baldin badago, edo ez dakigu? Bai, ez dago data ofizialik, nik galdetu nuen lehenko gunean, eta oraindik ez dute zehatzera baki, baina aipatzen da martxorako ikusten dugu. Laizter? Nik gainera irakurri dut, euskaraz ere ikusi ahal izango dela. Lehenengo euskeraz, hori abeste gauza bat ilusio handia egin didana. Lehenengo euskeraz? Lehenengo euskeraz, egingo dute, filmatu dute gaztelaniaz, naiz eta hemengo aktoreak ia danak euskaldunak izan, beste batzuk ez, zuzendariak ere ez, grabatu dute dena gaztelaniaz, baina egiten ari da bikoizketa bat, eta ETV batek estrenatuko du gainera, seria. Eta gero segiduen etorriko da Televisión Española, bi bazkide nagusiak. Bueno, beraz, ikusentzunezkoaren... Ez, poza ematen dira, orain arte etorri zaren bakoitzean, pare bat aldiz etorri zarelako, beti esan diguzu, bueno, badago zerbait, baina ezin dut esan, eta azkenean begira. Baina gaina kontauleik, eta guri asko gustatu zaigu, geure liburu hitz egitea, edo geure series, edo geure kontu hitz egitea. Baina, eski, eta gu ere asko pozten gaitu, Jon, etxeko norbaitek horrelako aukera zoragarri bat izatea, ez da? Eta euskeraz idatzitako obra batek eukitea, kanpora begira, eta niretzako, egoista izan da, nirekoia izan da, niretzako kriston puntazoa dago, ez da? Baina, aparte, San Francisco auzoari justizia pizkat egitea. San Francisco auzoa beti oso estigmatizatuta dagoena, eta beti tatzatzen dutena hoteletan, ona ez joan guen jeinera, ez da, ona ez joan, hemendik aurrera kontrakoa den. Gurutze gorri hori ipini beharran, berde zinguratzute. Eta ona etorriz hemen filmatu da Tureren seria, ez? Bueno, akaso urrungo urteko Bilboko festetan txupiniro ikusiko zaitu horre. Balkoia, hemendik aurrera euskalo zer etorriko den.